Kaixo, ni alasurina naiz eta Oktubergon lehiaketan parte hartuko dut ostegunak liburuarekin, hemen daukadana. Liburu hau Jon Arretxek idatzi zuen eta Elkar Editorialak 1989an argitaratu zuen. Bost kapitulos esotuta dago, eta dira luzeak edo motzak. Gainera bakarrik berdintasun bat dute haien artean, ostegunetan gertatzen direla. Ze pertsonaiak eta gertaerak aldatzen joaten dira. Idazleak umore dibertigarri bat erabiltzen du kapitulo guztietan eta gazten bizitza oso ondo deskribatzen du ere. Adibidez, gehien gustatu zaidan zatian mutil bat txuletak erabiltzen ditu azterketa batean eta horretarako gau osoa esnatuta igarotzen du eta azkenean azterketan ez zituen ezer atera, baina anekdota oso dibertigarria gertatu zion irakaslearekin. Horregatik, nik bat nator kontatzen dituen esperientziarekin pertsonalki. Gehiago jakin nahi baduzue liburua irakurri. Azkenean, 100 orritan biltzen du estudianteek gertatzen zaizkigun arazo guztiak. Eta era oso barregarri eta interesgarri batean kontatzen du. Gainera, primeran irakurtzen eta ulertzen da liburu hau. Eta horregatik, esperientzia oso ona eduki dut eta denoi gomendatuko dizuet liburua. Honekin agurtzen dizuet denoi, eskerrik asko entzuteagatik.